Atajatzetik Bilbora. Amaia, 31 urte, Lore zaina, 5 edizio korrikako furgonetan animatzen. Loreekin entrenatzen du. Nik paketekin bat egiten dut. Pakete bat naiz. Maite, 45 urte, tipi-tapa banaketak. Bere ametsa korrikako furgoneta giratzea da. Momentuz, tipi-tapa furgoneta giratzen du, mindfulnessa baliatuz. Hartu arnaza eta bota txu-txu-txu. Lasai. 17 pakete bakarrik. Bota zaizkiz. Hamehu. Milioi bat euskaldun gara, eta zurekin gehiago izango gara. Karen, 52 urte, AEKan euskara ikaslea. Bere lehenengo korrika izango da. Lekukoa ikusten du non nahi. Tipi-tapa? Hartu. Alderik alde zeharkatuko dugun Euskal Herria gara. Piztu da korrikaren garra. Izan gaitezen dardara. Izan gaitezen indarra. Aditu korrikaren deiadarra. Guztiok herri bat gara, euskara gara. Egunon, guztioi, eta ongi etorri 24. korrikaren aurkezpenera. Entzun duzue alarma, ez da? Guztiok entzun dugu, korrika badator, hemen da. Gasteiztik zuzenean eta korrikaren kanaletatik ari bazarete, eskerrik asko gurekin bat egiteagatik. Ez gaude Donostian, ez gaude Santelmon, Gasteizen gaude. Lehendabiziko aldiz korrikaren aurkezpena Arabanden honetan egoitza hau aukeratu dugu. Euskarak zutitua, Gasteizko euskalgintzaren ikurretako bat, Izaskun Arrue kulturgunea. Klandestinitatean ibili zen Izaskun Arrue andereñoa, euskara irakasten hemen gure hirian frankismo bete-betean. Egoitza eta oroar egitasmo hau sortuta, bertako euskalgintzak gorazarre egin nahi izan dio erreza izan ez den bidean. Bada, gaurkoan hemen gaude, ate joka datorren korrikaren aurkezpenean, gure hizkuntza eskubideetan atzera pausurik ez dugula onartuko adierazteko. Korrikak norabide bakarra duelako, aurrerakoa. Eta zerbait bakara, euskara gara, horixe da intzuzen ere aurtengo leloa. Aurreko edizioan Euskal Herri ezin arroago bat atera zen kalera, eta hemen bertan Gasteizen beste hainbat tokitan bezala, kaleak hartu egin zenituzten. Hori dela eta gaur gure artera Gasteizko euskalgintzaren lagin polit bat gonbidatu dugu. Zuei, zuen kilometroa eskuratu eta korrika osatu zenuten hori, eskerrik asko gaur hemen gurean izateagatik, zeuek ere euskara zarete, txalobero bat. Alaxe da, euskara gara eta ezin ukatu urtetik urtera gero eta gehiago garela. Gauez eta egunez, 23. korrikari jarraitzeko aukera izan genuen, eta horri esker 1.700.000 ikustaldi izan zituen bataz bestea. Kaleak ez ezik etxeak ere gure egin genituen 24 orduko seinalearen bitartez. Eta ez soilik telebistaren bidez, YouTubeen edo korrika.eus webgunean ere, hantxe ere ikusgai izan zen eta izango da. Une honexetatik aurrera gainera, korrika aplikazioak, jada eguneratuta eta martxan dagoenez, aukera eskainiko dizue edonon, edozein momentutan
korrikarekin bat egiteko. Hori da, Jon, korrika aplikazioa deskargatu eta eguneratu besterik ez duzu egin behar, erreza da. Azken albisteak, nobedadeak eta ikasturte honetako ekitaldi guztien berri izateko, aplikazioa duzue korrikarekin bat egiteko modurik askarrena eta zuzenena iOS zein Android sistementzat. Konektatu korrikara badatorreta. Badator bai, baina korrika ez da soilik jai giroa, aldarrikapen giroa ere bada. Atzera pausurik ez dugula emango adierazteko aukera, lehen aipatu baitugu korrika aurrerantz egiten dugula, ez atzerantz, eta atzera pauso horiei aurrez aurre helduko diegula. Mezu horren berri emateko, AEKaren Nazio Kontseiluko Lourdes Etxezarreta eta Maialen Begiristain gonbidatuko ditugu Oholtzara. Egunon eta ongi etorri guztioi. Euskalgintzako ordezkariok, aekideok, edabidetako lagunok, eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik. Jonek esan duen bezala, korrika aurrera egiten dugu, ez atzera. Hala ere nik apur bat atzera begiratuko dut, nondik atozen gogoratuko dut, nora joan nahi dugun jakinarazteko. 23. korrika amaitu zenean, Baionan, herria harro egoteko moduko korrika izan zela esan genuen. Inoizko erraldoiena eta anbiziotsuena. Herri oso bat euskararentzat izenburua jarri zion berriak korrikaren balorazioaren osteko albisteari. Bada, 24. korrikarekin hori aldarrikatzeaz gainera, herri hori nolakoa izatea nahi dugun adieraziko dugu. Korrikaren 24. edizioak sentiarazi nahi dugu euskara herritar guztiontzako aterpe, ireki eta erosoa dela. Berdin dio, zein diren jatorri, azal kolore edo euskararekiko ezagutzak. Garrantzitsuena da, guztiontzako lekua dagoela, eta bertan, euskararen baitan, denon artean eraikiz, azkenean aurkituko dugula, gizarte zapalkuntza orotatik, babestuko gaituen komunitate berdintzale eta zabala. Gure herrian, euskararen herrian, mundu oso bat sartzen delako. Garaziarrulak, lekukoaren barruko mezuan adierazi eta geroago lau haizeetara ozen zabaldu zuen bezala, gurea egunero idazten, kontatzen, egiten gabiltza. Gero bat gaurdanik sortzen. Euskarari bere lekua munduan eta geroan finkatzen. Mundu oso bat kabitzen baita euskaran. Bai, eta horixe da Euskal Herrian bizi den jendarteari helarazi gura diogun lehenengo mezua. Euskara ardatz duen komunitatean eroso eta aske bizi nahi dugula. Euskal Herri euskalduna, feminista, antirrazista eta gozoa izango delako gurea. Presa daukagula da bigarren mezua. Helburu dugun Euskal Herria lortzeko ezin dugu ezer geroko utzi, orain daunea. Larrialdi linguistiko bete-betean gaude eta ziklo berri bat abiatu behar dugu. Orain arteko lasterketa eta lana emankorra izan da, baina garaiak zeharo aldatu dira eta ingurua babesteko presa dugu. Adi egon behar dugu euskara ahultzen duten eragileen mehatxuei. Hirugarren mezua instituzioentzat da. Aurreko korrikan ere mezuan hurrengoa esan genuen. Harro gaude bai, baina ez konforme. Irabazteko, hizkuntzak ekosistema osoa behar du eta horretan denok dugu lekua. Erreakzionatu behar dugu, babestu eta indartu dezagun euskararen ekosistema eta zeregin horretan instituzioek ardura handia dute. Hizkuntza politika ausarta eta sendoa behar dugulako. Zer izan nahi dugun, horixe izango gara. AEKan argi daukagu. Euskara gara. Martxoan, beraz, 24. korrikak kolorez eta aldarriz jantziko ditu kaleak,
Eta aldi berean, Euskal Herria oinarri eta auzolana lanabes dituen ekimen herritar bat, euskaratik, euskararako eta euskaraz, omenduko du. Eta aldarri koloretsu hori soinean eraman nahi baduzue, petoalen bailen eskuratzeko gonbita, lusatu nahi dizuego, honezkero salgai daude, izburuetako dendetan eta online ere bai, korrika.denda.eus elbidean. Baina eskuratu duzu ja, zurea? Bai, nik lehena izan nahi nuen, eta polita da ez da. Bai. Gustoko baduzu, gomendatzen dizut, alik eta lasterren eskuratzeko zurea, lasterketara dotore joateko. Eta gainera, jakin oraingo petoak badaukala banda, segurtasun banda koloretsu bat, gau ez ere korrika ibiltzean, seguruago eta babestuago ibiltzeko. Komeni da, gau ez segurtasunez eta ikusgarri ibiltzea. Gordepeto bat niretzat, mesedez. Eta orain, Ane Elordi, favorez, igo holtzara, 24. korrikaren mezua eta omendua aurkeztera, baita noiz eta non hasi eta noiz eta non amaituko den esatera ere. Txalo bero bat. Egun ondan hori, Euskara gara, 24. korrikaren leloa ezagutu berri dugu. Euskara gara da korrikaren aldarria, baita Euskaldun guztiona ere. Martxoaren 19an abiatuko gara atarratzetik, eta 11 egun eta 10 gau geroago, Bilbora iritsiko gara martxoaren 29an. Bitartean, Euskararen aldeko egitasmo erraldoi honetara batzera deitu nahi zaituztegu. Zuoi guztioi, korrika honen mezua zabaldu nahi dizuegu. Euskara herria naiz, bizitzeko era izateko modua. Zuaren antzekoa naiz, beti bera eta beti berri. Ongi etorri niretzera, guretzera. Iraganetik gaur egunera, ateak beti zabalik ditugun babesgunera. Zuetani euskara gara, bat gara. Milioi bat euskaldun gara, eta gehiago izango gara. Biziberritzen den komunitate aske eta irekia gara, elkarrekin sortuko dugun etorkizuna. Alderik alde zeharkatuko dugun Euskal Herria gara. Eman hitza eta eman pausoa, erdigunean jartzeko aniztasuna eta elkar zaintzea. Eman pausoa eta aktibatu, lehen lerroan nahi dugu helduen euskalduntzea. Guztiok gara ezinbesteko, pertsona bakoitzak du balioa, hiztun bakoitzak garrantzia. Euskaltegian izena eman dugunok, euskara lehen hizkuntza dugunok, kanpotik etorri garenok, euskaraz, Euskal Herrian ikasi eta bizi nahi dugunok. Guztiok herri bat gara, euskara gara. Aditu korrikaren deiadarra, izan gaitezen dardara, izan gaitezen indarra, piztu da korrikaren garra. Hori da, 24. korrikaren mezua, eta mezu horrekin zer esan nahi dugu, bada lehen Maialenek eta Lurdesek esan dutenaren aritik, hauxe labur. Euskarak denok bil gaitzake, euskara ez baita muga bat, euskara arnasa da. Euskara zubi gisa landu behar da. Euskal herritar guztion hizkuntza komuna izatea nahi dugun heinean, kohesio sozialerako tresna ere izango da. Euskarak arnasa ematen digu, eta Euskal Herriak arnasa berria behar du. Euskararen herrira jauzi egin nahi duten guztien herria gara. Berton jaioak, zein kanpotik etorriak. Euskara delako gure arnasa, elkar zaintzearen hizkuntza eta justizia sozialaren hizkuntza. Horrela, 24. korrikak herrigora omenduko du. Herrigora euskaratik, euskararako eta euskaraz lanean ari da, ekimen herritarra bera. Korrikak aitortza egin nahi dio, hark egin duen eta egiten ari den lanari. Nafarroan, euskara ofiziala ez den eremuan,
Euskalduntzean egin duen ahalegina aintzateko era da. Baita etorkizunerako bultzada emateko auspoa ere. Jarrai dezagun euskarari puska. Amaitzeko, eskerrak eman nahi dizkiegu korrika babesten duzuen guztioi. Gaur, bertaratutako Gasteizko euskalgintzako kide eta euskaltzaleoi. Eta zuri, korrika laguntzaile saren horri. Eta korrika egiten laguntzen duzuen guztioi. Guztioi esker euskara gara. Eskerrik asko eta laster arte. Aterako da, eta egingo du egin beharreko bidea. Eta gure aldetik gehiagorik ez, gogoan izan urrengo asteazkenean Donostiako Antzoki Zaharrean estreinatuko dela Kaka antzeslana, korrika kulturaleko ekitaldi nagusia izango dena. Oraindik ere aukera duzue donostiakultura.eus webgunean zuen sarrera eskuratzeko. Eta datozela orain mesedez, Maialen eta Lourdes berriz ere oholtzara, baita AEKaren Nazio Kontseiluko gainontzeko kideak ere, azken argazkirako, Aize Otaño, Vicente Claveri eta Xabi Gartzia. Orain bai. Lekuko honen barruko mezua eskutik eskura, denon izerdiaz, heldadila atarratzetik Bilbora. Eta izan dadila 11 egunean eta hortik aurrera ere euskaltzale eta euskaldunon iparrorratx. Eta hemen badugu argazki bat, lehenengoa baina korrikak argazki asko ekarriko ditu aberrantzean, eta hurrengoa Aiotz plazan egingo dugu orain, familia handi bat bildu gara gaurkoan, eskatzen dizuegu batera joatea Aiotz plazara eta egingo dugu bertan famili argazki erraldoia. Gora korrika! Gora eka!